Kaixo, gaurkoan Battlezone Gold Edition aztertuko dugu azkar. Kasu honetan 2017koa da, jokoaren berregite bat. Eta bai, ikusten duzuen bezala, bideo-joko bat grabatzen dudan bakoitzen nahi duen bezala irtetzen da. Oraingoan borobil batean agertzen da, ez dakit zergaitik. Baina tira, teknologiarekin oso jaioak ez garenok puntu batetik aurrera erabakitzen dugu umore honez hartzea eta borrokalarregi ez egitea. Egun ematen jakingo du zergaitik irtetzen zaizkidan bideoak bereizmen maila desberdinetan, batzuk borobil barruan, beste batzuk ondo, baina tira, aurrera, umore honez hartuko dut. Jokua, behar bat jakingo dozue, historikoki 1980 zegoen Atarik eginiko bat, oso famatua apurtxu bat, behar bat guztiok ikusi dozue, igual probatu ez, baina oso ezaguna zen. Gero atara dira beste berregite batzuk denporan zehar, edo beste bertsio batzuk, 80garren hamarkadan, 2000garren urteetan, eta hau 2017koa da, eta hau kanpaina hasiera. Orduan hau lehenengo maila hau agertzen dena apurret tutorial bezala erabiltzen da. Ikusten duzuen bezala, azkarrago joan gaitezke, baina azkarrago goazen bakoitzean eskutuak indargabetu egiten dira. Orduan badauka hor irabazte eta galera dilema bat sartuta, oso taktikoa. Esango behar dut, jokalari askori gertatu zaien bezala, niretzat sorpresa positibo izan dela, batzutan horrelako joku edo frankizia bat berregiten denean, zoritxarrez bideo jokalariak edo erabiltzaileak orokorrean nahiko kritikoa gara, jadanik askotan ez daukagu konfiantza askorik enpresengan, baina tira, kasu honetan nahiko ondo dau, jokua duina dela esango dugu, eta tira. Gainera, 4 pertsonentzako elkarlana proposatzen dau, internet bidez. Zoritxarrez gaur egun ez dago biztan lego handirik jokoan, baina gaur egungo teknologiekin behar bat topa dezakegu norbait, sarean. Kanpaina prozeduralak eskaintzen ditu, ez da? Eta, helburu desberdinak proposatzen dizkizu. Batzutan gune batzuk konkistatu behar dira, beste batzutan aerioak suntxitu besterik gabe, ez dago horrelako anistasun handirik, baina anistasuna egon badago, ez da gutxi. Honelako egoratan. Askotan betzatzen dugunelako joku bat, alperkeriz egingo dutela, ezta? Izenagatik bakarrik zerbait salduko duenez. Eta, jolaz dugun bitarren ikusi daiteke esan duguna, ezta? Azkar goazenean eskutuak lau aldetako indargabetzen zaizkigula. Karo, niri zer gertatzen zait. Honelako jokuetan askotan gustatzen zaidana, behar bada lau arma hartzea eta danak aldi berean erabiltzea, eta dena suntzitzea. Baina gero ulertu nuen jokoaren diseinua beste bat dela, ezta? Hemen berak nahi duena da taktikotasun bat. Horregatik ikusten duzuen bezala, armak rekargatzeak erabiltzen duen denbora, eta arma saldatzea, armin agertzen den bitartean, horrek taktikotasun hori dauka eta nahita eginda dagoela ustot. Beraz ezin dira arma guztiak aldi berean erabili, baizik eta banan. Eta kainoia probatu nuen agintearekin eta ondo maneiatzen da. Eta gero erabili nahi nuen sagua, azkarragoa zen edo ez ikusteko. Baina kainoiaren mugimenduaren nahitan apur bat geldoa da, tanke batena bezalako, ezta? Orduan, uste dut badauzkala zenbait gauza horrela neurtuta. Eta bere diseinu ezaugarri interesgarria dira. Gainera, errealitate birtual joka daiteke, baina hau gabe ere. Eta kanpainak maila desberdina dauzkate. Eta azkenengo helburu batera heldu arte. Norbaitek erosten badu, esan dieza dela. Eta bideo sakonago nahi badu ere esatea.